Bueno, mila esker denoi hemen orduetan hemen biltzagatik. Eta bueno, aurkeztu duen bezala gulain geha, bilagunatik gatoz. Eta bueno, gaur gure bigarren diskoko aurkeztu emaringo deu. Akustikon, ez daka diskoarekin zer ikusi, baina bueno, abesti bakoitzak bere identitatea mantetzeu. Eta bueno, gero behak esan duen bezala estanen egongo geha, eta bueno, nahi duenak gerturatu gero. Eskerrik asko.